Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Urdiainera etorri gara. Ganibet bikoarekin egin dut hitzordua argitaratu berri duten zure estrenu diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Ekain eta Maiur, Ganibet. Ni Maiur eta bera Ekain, Ganibet taldea osatzen dugu. Sortu zen 2022 urte bukaeran, oso bukaera aldera, orduan gutxi gora bera 2 urte daramatzagu. Sortu zen nahiko modu arraroan edo ez dakit nola azaldu, baina izan zen hori, Ekainek proposatu zuenean norbaiteke autotunarekin abestu nahi zuen eta nik nire burua eskaini, eta horrela sartu zen taldea. Lehenengo egunetik zerbait egitea pentsatu genuen, coverrarekin hasita, baina berehala pentsatu genuen abesti propioekin hastea, eta hortik aurrera hortan ibili gara hasieran coverrekin hasi ginen, baina buruan geneukan hasieratik propioak egin nahi genituela, eta kontzertuak coverrekin hasi bagenituen ere, onaino, azken EPA atera dugun hortan, oraino iritsi gara diska berri hau atera arte. Izan da pixkat hori, Maiorrek esan den bezala, horrela suertatu zen, biko formatan, ni basea egiten eta Maiura besten, eta orain arte jarraitu dugu horrekin, ikusi dugulako behintzat lan egiteko funtzionamendua ongi dijoak igula horrela, eta gero defendatzeko kontzertutan ez, eta hori hasieran igual kostan zitzegun gehiago birekin betetze espazioak eta oitzera formatu horretara, zegatoz formazio handiago batetik, ikusi dugu posible dela eta momentuz ongi defendatzen gara biko formazioarekin. Elektronika lanabezetatik abiatzen da nagusiki Ganibet taldea musika sortzeko orduan. Musikalki hiperpop etiketapean sartu dituzten, erritmo azkarrak eta melodia poperoak tarteko. Ibiltzen gara gure artean hizketan zer garen, zakigu ere zehazki zer garen zehazki, baina hiperpopa uste dugu esaten dela azkar, musika azkarra egiten dugulako, baina gehien bat popeko kutsuak ditu gure musikak eta hori. Nik uste popa esango genuke dela, baina hiperpop hortatik ere jarraitzen dugu, pixka bat, gehien bat azkartasunagatik. Hori, egia da hiperpopean etiketatzen zaigunean, hartzen dituelako elementu desberdinak. Badaude zati batzuk direla erdi rap, gero melodia azeleratuak, base azkarrak, eta egia dela pixkat collage moduko zerbait, melodia guztien ezkigu egitea poperoak, destakatzeko linea bokalak, eta gero soinu agudoak eta bajo fuerteak, horren guztien kombinazioa da Ganibet. Ordenagailutik abiatzen da taldea musika sortzeko unean. Baseak, teklatuak, sinteak, gitarrak eta bokoderra dira erabiltzen dituzten hainbat tresna. Elektronikari buruz ordenagailuak ematen dituen aukera guztiak, nik egiten dituen baseak, eta gero grabatzen genituen ahotsak. Baina egia da orain, ari garela saiatzen gehiago zuzenekotara bideratutako elementuak sartzen. Adibidez, teklatu batzuk pentsatuta gero zuzenekoan egitea, gero bokoderrarekin tinte batzuk, gero linea batzuk, ez eta diskoan ez dagoen gitarrarik, gero zuzenekoetan erabiltzen dugula gitarra, eta egia da konposatzeko modua pixkat aldatu dela. Bada nahiko jolasa, gainera jolasteko aukera ematen dute horrelako elementuek. Jolas mota batetik atera daiteke horrelako gauzak eta hiri gustatzen zait. Nik duela 3 urte ez nuke identifikatuko nire burua musiko elektroniko bezala, ni beti zen naiz gitarra erremintatzat erabiltzen duen musikari bat. Taldearen hastapenetan kantu ezagunen bertsioekin hasi ziren. Egun, abesti propioak dira bikoaren kantu zerrendan nagusi. Sintearekin dabila Maiur, gero dugu bokoder bat sartu dugula berria bateko fasia zati batzei, baina hori, adorno bezala abesti batzuetan, eta gero ni nabil gitarrarekin. Eta bai dela nahiko desberdina zuzenekoen formatua eta diskoko formatua saiatzen gara beste zerbait ematen abestiai. Nik uste dut ongi funtzionatzen duela zuzenekotan. Hasierako bideoak ikustean
portatila eta bi ahots sufritzu egiten dut ikusten hori, baina ikusten ere prozesu hortan konturatu garela zer funtzionatzen duen, zer ez, nola goden eroso gure bai, hasieran bai nahi genuela ezakit bete estenatoki bat bi izan da, beti genukan sentsazio hori jo ez dugu betetzen estenatoki bat. Eta orain bai konturatu garela, bakoitzak berea eginda eta ondo eginda betetzen dela, askotan ez dela kristona eman behar estenatoki bat betetzeko, eta pixkanaka bago zela aurkitzen bakoitzaren lekua, bakoitzak egiten duena. Orduan nik uste tablak hartzen goazen eine honetan, aurkitzen dugula ere bai zer gustatzen zaigun, ongo den eroso eta zer eskaini dezakegun aldi berean kontziente izan da. Eta bi pertsona izan da, are gehiago. Gure kasuan hori, basea bai botatzen dugula zuzena diskoko instrumentala basea botata, baina gero elementu batzuk agian kentzen ditugu diskotik, hots batzuk, sinte batzuk, eta saiatzen gara hori, nahiz eta bestia den, beste elementu batzuk sartzen, diskoan ez dauden harmoniak, ni sartzen ez abesten, diskoan ez dudala abesten, gitarrarekin arreglo desberdinak, eta hori beste enfasi bat ematen edo bai sartzen ditugula beste elementu batzuk, gero hori, egia da batzutan pistarekin joan behar horrek ez duela uzten improvisaziorako edo tarte handirik, baina bueno, dira generoaren ajeak edo dagoena da, gure generoan, kasu honetan. Ez ezagun zezkit, ezagun zirenak, arimagabeko irudi gardenak, denboraren noanak arrotz bihurtu du, lehen babeslekutza nuen tokia, irribarre faltsuek eta isiltasun luzek, sakotzen dirate markoek sorturiko arro, seinale bat bilatzen dut azalekotasunan itxuturiko. Ganibet taldea azken garaian gure musika estenan agertu diren proposamen berrien adibide izan daiteke. Indarrez datorren belaunaldi baten parte dira. Ideia eta joera berriak tarteko, estena freskatzeko asmotan. Nik uste dut sortzen dela reakzio batetik, ze Euskal Herrian egon den estena mainstreamaren parte handi bat bai izan dela, behintzat gure inguruan, gitarra bajo bateria punk rock, azkeneko 30 urtetan hori izan da mainstreama edo leku guztietan, izan Atortxun, izan gaztetxetan, izan topagune desberdinetan. Eta bai egia da nik uste dut datorren hori pixkat erreakzio batetik. Jendea aspertu da normala den bezala beti gauza bera entzuteaz, eta betiko formatuko kontzertuek jende bat edo uzten du espaziotik kanpo, ze egia da direla gauza hegemoniko batzuk, eta nik uste dut honek bide ematen diola beste musika bati eta beste espresatzeko modu batzuei aukera hori. Eta nik uste dut hau dela bidea, behintzat kuestionatzea orain arte dagoena eta gauza berriak egitea. Normala da, azkenan baina baritzen dela estenan aldaketa bat datorrela edo aldatzen da bilen zerbait datorrela eta beti bezala aldaketa guztiak kostatu egiten dira. Gure hasieran niri autotunarekin abesteak oso arrazo egiten zitzaidan eta orain askotan autotune gabe entzuten naizenean arraro egiten zait. Aldaketa guztia aldaketa dira eta onerako edo txarrerako. Bai egia da pixkanaka ohitzen doala jendea edo gutxienez oso azkar doala nik uste aldaketa hau, ez garela kontziente aldaketa honetaz ere bai. Eta pixkanaka jendea badoala ohitzen edo gustatzen zaiola, gitarra bateria bajo batetik, olako ordenagailu eta bi ahots entzutera, aldatzen dator, aldatuko da hemendik ezakitze bat urtetara eta ohitu beharko gara ere bai, baina azkenean musika eta nik uste aberatsa dela, ze mantentzen bagara betiko estilo horretan ez goaz aurrera. Nik uste badela gizartearen erakusleio bat, datorrela generazio bat aldatu nahi duguna, edo orain arte egin den zerbait aldatu nahi duguna, eta horren baitan goazela, eta komodo dagoen norbaiti, ez dakit, igual pixkat behataz hartzen badiozu eta molestatu egiten badio, nik uste ondo gabiltzanaren seinale dela, orduan horrekin pozik. Taldearen hastapenetan kantu ezagunen bertsioekin hasi ziren. Egun, abesti propioak dira bikoaren kantu zerrendan nagusi. Bai, egia da hori hasieran egin nuela, ze abestien egin dituen aurrera eraman eta zerrenda moduko bat egin, eta horrekin aritu ginen bazakit hilabete batzuk, eta bai izan zera nahiko, hori, ze abesti guztan zegun baino gehiago, ze abesti diren moldagarriak elektronikara dozen ikusi genuen. Bertxekoa eman digutela pixkat,
norabide bat edo base batzuk finkatzeko aukeran ez, eta gero orain igual ez diren oso kantantzekoak edo pixkat distantziatu garen, baina bai. Bai eman digutela oinarri hori behintzat. Nik uste denoi gertatzen zaigula talde berri bat ateratzerakoan jarri egin behar zara entzutera, adeitu behar duzu bai hitza, musika eta gutxienez hitzak edo melodiak ezagutzen baituzu asko zerrezago entzuten dela musika hori, eta nik uste talde asko hasieran egiten dugun joera bat dela, askotan inkonstienteki ateratzen den zerbait dela, baina bai dela nik uste modu erraz bat gutxienez ezagutaraztera emateko edo jendeak pixkat entzuteko gutxienez bat dela bai. Baina alaren nik uste dagoela gaur egun joera bat dela personalki amorru pixka bat dela, gero eta joera gehiago dagoela bertsioak egiteko. Eta ez dakitan nire ustez dago nahiko masifikatuta bertsioen joera hori, eta ez dakitzeri nik uste dela hori. Jendeak gero eta pereza gehiago ematen diola talde berriak entzutea, eta agian bertsiotan eskutatze horrek ematen duela gehiago ezagutzeko aukera. Eta guk adibidez konstentek egin genuen bertsioak egiteari ustearen autua, ze gero kontzertutan egia da, jendeak dakizken kantak abesten dituela beti, eta azkenan sartzen zara bukle batean. Bukatu genuen duela gutxi esaten, ostia, bada garaia abesti probeak egiteko. Gazte Irratiaren musika lehiaketan eman zen ezagutara Ganibet taldea. Bidea egiteko lagungarri izan zela aipatzen du bikoak. Guztiz bai, eman zigun lehenengo taula batera igotzeko lehenengo aukera serioa edo, eta gero hortik nahiz eta ez genuen irabazi, hortik aurrera etorri zen guztia, jende hasi zen gu ezagutzen, jendeak ikusi zuen gure zuzenekoa, jendea etorri zen gu ikustera, nahiz eta hori guztia ziren bertsioak, eta besti propio batzuk, eta hortik aurrera egin dugu guztiak gora edo, hor nik uste dut hor parte hartu ez bagenu, ez ginela egongo gaunden lekuan edo ez genituela ematen ditugun kontzertuak, así que guretzat nire ustez onerako. Esan bezala, joan ginen propio birekin edo zain ez goratzen hori zen batekin, eta besteak coverrak ziren. Eta joan ginen kanta oso aurkeztu baino bi aste lehenago bukatu genuen gemintzan, biraz aukera, eta joan ginen pixka bat horra, jakin gabe ere bai gu zer ginen, guztiz definitu gabe, ez genekin ez da zer eman genezaken, baina horan agertu ginen eta zorta izan genuen eta finala iritsi ginen, eta berriz esnatze horri esker ere hemen gaude. Taldearen bidean beste mugarri garrantzitsu bat Gazteon eskutik ekimenari esker iritsi zen. Galdera guztiak izeneko kantua sortu zuten Irunez iztadarekin batera. Taldearen sona zabalduz eta handituz. Gazteakoa izan bazen azaroan, urtarri hortan deitu gintuzten sortzeko, eta bai ez genuela espero, izan zen, oraindik ez genekien nortzu ginen gu, nola azaldu behar dugu orain, edo nola sortu behar dugu kanta bat gure kutsuekin edo gutxinez Ganibet entzuten baduzu izan daiteken honekin. Bai izan zela ere mugarri handi bat, harritu egin gintuen, erabaki horrek, eta nik uste Irunerekin egiteak ere lagundu gintuela, ze Irunek urte pila bat daramatza estenan eta kriston taula dauzka eta nabaritzen zen pila bat. Eta bai izan zela hor nik uste markatu zuela bastante horrek nor garen eta dena markatu zigula. Pixkat irreala da, lehenengo kanta bat hainbeste jendek entzuta eta hainbeste jende jakitea, eta kontziente ginen egoeraz, eta orain gaur egun ere jotzen dugunean kontziente gara zergatik dakien jendeak, baina izan zen indarra eman zigun kanta bat ere bai, eta hori eskertu egin dezakegu bakarrik abesti horrek eman digun guztia. Nik uste abesti honekin gertatu zen zegula hori, ez dakiz zenbat aldiz jo ondoren konturatu garela ekarri digun onura guztia. Ganibet taldearen lehen diskoak Zure Zeru izena darama. 18 minutu irauten duen epe lana da. 6 kantuz osaturiko disko txikia. Galdera guztiak ateratzerakoan genituela base batzuk eginda edo, eta nahiz eta ikusi genuen galdera guztiak funtzionatzen zuen eta jendeak formula, estrofa estereo, formula horretan eroso zegoen, egia da nahi izan dugula pixka atera horretatik, bestiak ez dira oso, badute hortik zerbait,
nik uste dut ez direla oso antzegoak, ez dutela errepikatzen formula hori. Eta nik uste dut zure zeru dela pixkat ziklo baten itxiera edo, en plan, orain arte egin duguna izan da hau, eta zure zeru izan daiteke pixkat musikalki edo laburtzen duena gehien orain arteko estilo, orain mendik aurrera saiatuko gara beste ez zera egiten. Eta nik uste badagoela pixkat genero edo gehiago ikutzen dituela palo desberdinak, eta nahiko emaitza zintza dela. Diskoa sarean topatu daiteke, ohiko plataforma digitaletan. Oraingoz, ez dute formatu fisikoan argitaratuko. Badago asmateratzeko, erabakia baino gehiago izan da garela pixkat burugabeak zenbat zentzutan. Ze egia da hori, nahi izan dugula prozesua mantxo egin eta garaiz egin, baina gauza batzuk harrapatu gaituzte oraindik hori, pixkat ez ustean edo, ze egia da hori berriak gara honetan, ez dakigu oraindik nola egin behar diren gauzak edo zentzuk diren eman beharreko pausuak, ari garaia ikasten, eta igual hurrengorako gauzak denbora gehiago zein behar dugu, baina bai, prozesuan gaude, baina gero, egia da ez diogula zentzu handirik ikusten fisiko ateratzen badugu aterako dugula, dela gehiago guretzat. Gaur egungo musika entzuteko modu nagusia plataforma digitala dira, edo zuzenekoak. Guk ateratzen badugu izango da pixka bat, garenean abuelo zegoieta gogoratuko dugun zerbait, baina ehuneko altua entzuten da hortik, eta bai gure generazioak eta bai gu baino zarragoak diren generazio guztiak. Plataforma digitaletan uste dut egunez bazaude, ez zarela iaia talde bat. Hala ere, diskoak azal eta kontraazal dotoreak ditu. Ander Ansotegi marrazkilariaren sorkuntza dira, eta kantuen izaera erakusten dute artelanek. Azala egin du Ander Ansotegik, oso gustora gaude berarekin lan egiteaz, ze hori, hasieratik hartu du guk nahi genuena edo nahi genuen mezua, eta gaude flipatzen lortutako emaitzarekin. Nik uste dut oso ongi islatzen duela diskoaren kontzeptua, diskoaren ideia, eta hori, koloren erabilera, estena guztia, eta nik uste dut irekitzen duela pixkat eta aurreratzen duela pixkat entzungo den musika, eta zer gehiago eska dakioke azal bati. Azala hola ikusten duzuenan bi pertsona ageri dira, eta zutan dagoen zeru mendi bat. Saiatu gara diskoan zehar prozesu bat edo historia moduko bat azaltzen, edo aldatzen doan zerbait, ziren zutan dagoen zerbait edo kanta lehenengo abestia oso igual makinero ez daitza, baina bastante azkar doan abesti bada, eta gero ikusten da bukaera aldera ez, lasaitzen doan hortan edo gutxienez hitzek esaten dutena lasaitzen doan hortan perspektiba batetik ikusten den zerbait dela, eta azkenan hori islatzen du diska bat, gaudela kalzuntan Ekain eta Biok perspektiba batetik ikusten erretzen da bien zerbait. Baita ere abesti bat badago zure zeru izena duena, eta bai izan zela pixka bat, bai abesti hori pixka markatu duena igual aldaketa bat gure talde hontan, orduan ikusten genuen zure zeru hitzak indarra zaukala disko honetan, bai abestian eta aldaketan, eta horrela erabaki genuen zure zeru deitzea gure lehenengo epe hau. Diskoa osatzen duten 6 kantuak taldekide grabatzen dituzte entsegu lokalean zein beraien etxeetan. Lehen saiakera honetan dena kontrolpean izatea erabaki dute. Ohiko estudioak alde batera utzita, lasaitasunez lan eginez. Hasieratik hartu genuen erabakia guk grabatuko genuela, bai ekonomikoki estudio batek dakarrenagatik, eta baita ere erabaki guztiak guk hartu nahi genituen eta gure modura egin nahi genuen. Basea hor dagoenez ez duzu bateria grabatu behar, gitarra grabatu behar, orduan ahotsak grabatzeko egin genuen autua mikrofonat erosteko eta dena ondo ateratzeko, baina bai izan zela ere gure zerbait eta aurrera atera dezakegula guk grabatuta. Lehenengo 3 abestiak edo Gabonetan grabatu genituen,
erosi genuen mikrofono bat, bigarren eskukoa, eta erosi genuen ere bai jartzen den alako zerbait kentzeko reflejoak. Eta horrekin hemen lokalean grabatu genituen abestiak Gabonetan, eta gero izan zen otsailean martxoa aldera. Eta bai, pixkat kontziente izaten egiten genituen gauzez, gauzak lasai hartzen, egunero edo egun tapikoro abesti bat egiten eta pausarekin, emaitzarekin gustora geratu arte. Eta nik uste dut grabaketa prozesu honetan bai ikasi dugula asko, ze lehenengo grabatu genuen uste dut Zure zeru, eta naiz eta emaitzarekin oso pozik gauden, egia da azkeneko abeste hauetan, hori bostirotan nire zati bat, egon dela beste dinamika bat pausatuagoa, eta ikasi dugula asko prozesu honekin. Agian estudio baten ez genuke hainbesteko pausarekin hartu ahal izango. Gero egia da sortu duna garela, ez da bakarrik grabatu behar dugu ahotsa. Eta mundu guztiak ezin du hau etxean egin, baina guri behintzat balio dugu. Musika eta hitza. Horiek dira kantu baten bi zutabe nagusiak. Doinu eta melodien gainetik hitzen garrantzia aipatzen du bikoak. Nik uste hitzei gehiago, musikari baino ematen diogu askore baseari, baino ekain da hemen letren eta guztiaren misterra, eta bai egoten garela edo bai buelta gehiago letrari edo baita hitz bati esan behar dugun hori, musikari jaramon egin beharrean, ez? Azkenean musikak asko kontatzen du, azkargoa zen hontan ere, baina hitzek beti dute garrantzia eta esaten zabiltzanak, esaten duzu moduan ere badu garrantzia, orduan nik uste hitzei ematen diegula garrantzi gehiago. Euskal ulertuko ez duen batek entzuten badu gure musika, esango du, hau da festarako musika edo hau da dantzatzeko musika, baina gero saiatzen gara kontrapartida buelta hori ematen, ze hitzek narratzen dute justo musikak esaten duenaren kontrakoa hori. Lehenengo abestia da superazkarra eta ematen du buen realismoa, baina gero letra da guztiz kontrakoa edo gero bostiro abesten adibidez da instrumental bat nahiko suabe eta izan zitekeen kasi maitasun abesti baten instrumentala edo amaiur suabe kantatzen eta hori, eta gero letra da justo kontrakoa, zuntxetuko zaitut. Diskoa kalean zuzenekoetan murgildua da bikoa. Datozen hilabetetarako agenda betea dute, eta gogoz dira kantu berriak jende aurrean taularatzeko. Orain arte ibili gara 3-4 abesti propioekin, eta orain alderantziz ditugu 2-3 cover kontzertu osoan. Besteak ere baziren gure kontzertua, baina hau are gureago den kontzertua da. Sortzen ari garelako ere bai, publikoarekiko harreman bat, eta guk sortzen dugun eta egiten dugun hori jendeak hartu egiten duela, eta niri gustatuko ditzaiake hori. Egun daukagun giro hau edatzen joatea eta izatea kontzertu batzuk non jendea gustora dagoen, guk gurea eman dezakegun, esan dezakegun, jendeak hartu eta harreman hori sendotzea. Egia da azkeneko kontzertutan disko atera aurretikoetan geneukala pixkat sentsazio gazi gozoa, ze abesti berriak bazeuden amaituak eta oraindik ere jotzen genuen cover pila bat. Coverrak jotzea da irabazia aseguratua. Horan jendea gure kontzertutan atope, eta esaten, hostia, utziko dugu hau egiteko abesti propioak eta apostu hori egiteko, eta jenden pixkat beldurrez. Baina badaramatzagu ja 4-5 kontzertu, eta gaude oso pozik. Eta nik uste dut hau dela bidea.